ezberdinak, alderdi politiko ezberdin eta eragile sozial ezberdin, preso gaizoen askatasuna exigitzeko. Azken asteetan, hainbat harreman zabaldu ditu Euskal Herrian zehar, datozen hilabetetan zenbait dinamika zabaltzeko, preso gaizoen askatasuna eskatzeko. Momentu honetan, bebai, aipatu behar dugu Txus Martin Basauriko presoaren egoera. Txus Martin gaizorik dago, gaizotasun larri bat dauka, eta kalean egon beharko luke orain dela hainbat eta hainbat hilabete. Aldiz, kartzelan mantentzen dute. Gaur bebai, era berezi baten Txus Martinen askatasuna exigitzen ari gara hemen.